eguneroko bizitza ikatza bezelako labe xomoruak isurutzen hasi zenian. Eten gabe Otis Redding badiako kaian eserizen aide plano eroriei kantatzeko blues band. Tazagarraren loreek suartu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik baldosa xuiko komuna publikotan pornografia irakurtzen hain intzenian odede lo alkimistek txosten bat eman zuten argitara plus baliaren alde azaldu zera bat eta errestauantetik bi homoseksual bota zituzten arrazoi komertzialak zirela merio zirela merio. Kardadeaen milaka kopia imprimatu ziren neguaren jatetan geundelako eta ene osaba batek postale bat izkribatu zian esto ene urte betetzia zelako esto ilo bat. Eta bide batez bere seguru etxikia kontseilatu nahi zidalako inoiz ez da jakiten noiz eta ene maitaleak telefonoa jozidan kobretza poreko maitasunez gauaren erdian gauaren edian. Ikatza bezelako labe xomoruak isurutzen hasi zenian. Eten gabe gapeia usitako espermaz alkandora larrosak loredunak xuriak gorri beltzak multikoloreak jarrestan eramanez eta aste berian niputa bat nahi zoiustatu zuen kontza despeian champagne olibeti batetan bere lehen gut
erromantikoa osatu zuen sekretaria lotzatiak. Eskalek bazpare trapuzko etxiak jaso zituzten zubipian mitxeletak babesteko. Kategoriek supermerkatuari eraso zioten altxabezuak nundain txaurka jafuertia. Negua eldutzen azkenez eta antzerrek ube bat egin zuten zeruan. Dispensariotan antitristez ipildorak banatu zituzten ugari. Egitoko zazpi zurritzeren edizio ugaldu eta korrekitua usmatu. Zorionak gramoka saltzeai ekin zioten tronoain geru eta kerubina. Birtute kardinalek igotze desnaturala eman zuten Erromako boltsan. Mila liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki laborale mapian. Baina alperrik zen berandu dabiltza eta ez dute ezer lortuko nezkero. Palazioak lurrera doaz, karatzeletak kolmak pitzatu egin dia. Eta gu libro gabiltza kaletan, dirantezko galtza laranjaz jantzire.